Kaixo, gu Artxandapeko 6 ikasle gara eta Gernikako arbolaren historia azaldu genuen gure bideoa. Gernikako arbolaren historia aukeratu genuen, oso kargarria delako, eta hemen ungazetan berdaude gidoia egiten. Eta arrazako daude aldatzen dute gauzak. Hande, zure ustez ondo dago? Nire ustez gauza bat gehiago sartuko nuke. Ondo da. Gero hemen jarraian, Iker dago informazioa bilatzen. Zer aurkitu duzu, Iker? Ni aurkitu dut Gernikako lehenengo zuhaitza, aita aretsa ditzen dena. 14. mendean jaio zen eta 1811. urtean hil zen aita aretsa. Oso interesgarria. Hemen, bukaeran, Markel eta Eneiko daude bideoaren edizioa egiten. Azkenean errazka hori ezin da ipini. Ze pena. Eta hau izan da gure lana eta espero dugu irabaztea.